Donostia Raúl Lagunak estrenará la condición de líder el próximo sábado en Aguas de Bilbao. Su entrenador, Juan Mario Chávez, se muestra satisfecho con el trabajo realizado por su equipo en la pretemporada y no cree que sus deportistas acusen la presión de ser las vigentes campeonas de la Euskotren-Liga. Zoraz, lana oinate egindako lanarekin oso gustora gaude. Neskak oso inpliketu duzte, uste eta aurrepasu bat nahi dugule egin. Lehen urteko maila mantendu hobetu, saiatuko hobetzea. Eta linea hortan goaz, egile zen, entrenatzaile zera oso harro nago taletaz egiten nahi den lana, ondo erantzuten nahi dira, eta espero gu besteak hola biko diela, baina nire aldetikan Arraul Lagunak pero pauso bat aurre egitea, eta lehen urteko maila hobetzea. Ni uste presioa dakagula, irabazi nahi dugula, gauzak ondo nahi dugula egin, eta gure helburu dela. Ez bitzen Euskariak ordo ze, behak fuerteko dira. Presio ez dakagu. Ni uste lehen urtean ja probatu genuela presio hori, zarautzen iritsi zenean egoera gorra irabazteko ginean. Hor bai genuela presioa, hor hartu genuen, baina uste eta horten esan dintzutena ez, pixka taldeak usten dut buruak inta zentzuago. Beti berrikuntzak nobedadiak ez, azkenean beti bildurra izango da, baina uste bizkantzako gona izango dela ez. Azken finean uste partaidea hor Euskal Telebistan azaltzea, telebistan dakan informazio guztia Euskotren-Ligak honeako izango dela ez. Bizkantzako barra honeako izango dela, espero dute mailaren eskapeak maila gorak egitea ez, gorak egitea eta saiatzen nahi dela, uste klubak gota gehiago indartzen nahi dela neskan taldeak eta dena jarri behar dugula gure aldetikan mejoroi ikusteko gurian ez,